herri aldeora jo gonun beti oso paketsu eta eredu bezala zela, Afrikako Suiza zela. Eta baten etorri zen aita santua, Juan Pablo II, eta handikan egun batzutara hasi zen gerra. Y yo me acuerdo de eso, no se me va a olvidar, porque es la primera que pasaba, pues oían un ruido y ruidos raros y era a las 12 de la noche. Y el día siguiente tenía que ir a estudiar, pero bueno. Y no sabía ni dónde meterme. Y pues nada, y salimos y yo vivía junto con otras personas, distintas zonas, daba igual norte, sur, este, el oeste. Ya salimos y ya empezamos a hablar, no sé cuánto, a ver qué ha pasado, no sé cuánto, no sabíamos lo que va a pasar. Había pasado desde el primer día. Anteriormente, nada, no sabíamos nada. Gure gotzaia orduan, gure gotzaia zen, hemengo gure gotzaia zen, setien, Josemaria Setienek erreskatu zigun, zuen eskuetan usten dut, erabakia. Baina, esaten digunez, nahiko arazoan zeudete, eta nik zuen bizitza gorde eta zaitu behar dut, eta horregatik erretiratzea eskatzen dizuet. Azken presio handia eduki gendun, hanbertakoak ere presio handia egiten zigun da, erretiratu egin ginen. Eta geho, bueltatu berriro. Claro, toke deke da zegoen, ospitalak ez zituen ordu guzik irikitzen, arratzen izintzen atere, gaixok ezian beste moduko gaixok, eta gero, behen arten ikusten genituen, matxetek ziala, eta ni askotan pentsatzen nuen, ni hemen nahi nu zerak josten erida josten, eta berak horreidea alkarreri akatzen, etzen niretzako ze handia zen, desmoralizatzea handia zen. Gure parrokian gertatu zen, ihes egiten zutenak kapitaletik, igaletik hegoaldea Muginatik pasatzen ziren, gure parrokitik pasatzen ziren. Han egon zian, gukango saletan sartu genuen jendea, eta geho monjak eta ebilizean, janariak eta ematen, behan aurra eta gola ebilik ginen. Gero beste olako talde bat etorri zan, tutzina. Bertako tutziak, gauza geota okerrozi joazela, orduan etxetik aldein da, garauakin etortzen ziren parrokira. Eta orduan gertatu zitzaigun, guk ere presio handia eduki genuen alde egiteko. Eta azkenean alde egin genuen, eta alde egin handik 5 egunea, 6 egunea, hilketa gogorrak izan ziren, nire honitzen parrokia. No, esa gente, pues la mayoría lo que eran todos vecinos, incluido mis padres, mi familia, todos tuvieron que desplazarse y a unos cuantos kilómetros, porque ya les habían afectado ya desde hasta casas. Entonces que me dijeron ellos que habían huido porque ya pasé unos 6 meses o algo así sin saber nada. Entonces, al preguntarles, pues ya me dijeron, no, se desplazaron unos cuantos kilómetros y el segundo día dijeron, no, esto nosotros ya no es para nosotros, para seguir y vamos a volver a casa, si hay que morir, pues hay que morir a casa, si hay que seguir viviendo, pues se va a vivir en casa. Y al final, pues no pasaron nada. Pero la mayoría que se fueron, que no volvieron, pues la mayoría que no volvieron. Alde baten zauden militarrak alde bateko, eta bestek, heldu zianak, Ugandatik heldu zianak.
Eta irratitik anta, esaten izan, alde hortikan, ez du hil nahi zurika nola, eta esan zuriri, musungo, haien atzeko hortikan, eta joteko. Eta, bueno, orduan ospitala ostu barra zegoen. Orduan bat zaudenan, gaixok, batzuk zaude perlezik jota, bazen 10 bat, beste kanka hautsikin, eta zituzten trakziok eta horrela. Eta haiek ezin txustela eraman, ezin zialan utzi, eta orduan sartu nituen furgoneta baten, sartu gaixo guztiek ziarka, konbi baten, eta bate bestiri hankak eta eutxi, eta atere ginean, ni txofer. Orduan aietu ginean irira, eta esan ziaten, zerta jontegian, ara, ez duna deuse pintatzen. Eta orduan zen izuezko kontrasta, zu ezinan saiatzen zinean launtzea eta hola, bino, han bizizian deuse pasatuko ez baliz bezala ze. Ez ziaten irikitzen ateikan, eta orduan Jon Barzan duen gurutze horri internazionala, eta zen nahi zuen, nik daukat kotxe bat betea, zeraz betea. Eta orduan, eramartu. Eta orduan, zantziaten, bueno, zer egin nahi balitzu, gaixo entzakat, zoaz alako hospitalera, eta horire da Elizan hospitala, eta izan digute hartuko txustela. Eta orduan, joan nintzen ara, utzi nituen, eta ala sepukatu zen. Guk ere guri ikusita, gutuai laguntzen gel niola, orduan, ia bertako tutziak zeuden geota gehiago gure kontra. Orduan guri hasi ziren lehenengo autoridade batez ere bigarrengo alkatea lehenengo alkatea, zan da beste bigarrengo alkatea, eta haiek guri jarri zigun inera juba bezala, zean kolaboradore bezala, hiltzaileekin. Eta orduan, azken urteak tensio handiko izan ziren guretzat. Nik uste, bertako jendeek, oan momentu, nahi duna da paken bizi, ez duna da berrize. Bino, generazioak aldatuko dira, eta gero ez dik noiz arte iraungo du hori. Oain arte, igual balio izan du pake nahi hori ez. Niretzat oso gorra ikuste, eta bizitugu nun hori, eta bizitzea anarkia giro bat oso kezkagarria, beldurgarria, ni bitzen izugarria dela, ez? Bazu bidoi bat gasolina eta beste batek hori nahi du eta tiro bat ematen dizu, kentzen dizu eta gelditzen da, hain fresko. Eta ez dio inork deus esango, eta holoko giro hori horren beldurra izango da pentsatzen dut, No, la situación del país lo veo diferente porque son una política diferente, gobiernos diferentes, pero bueno, según lo que leemos en los periódicos se supone que pinta de una manera mejorada. Sí, lo único, la mayoría, pues que quiera vivir en paz, no repetir esa misma situación. Genozio izan zen lotzagarria. Hori, hori beste zea, eta hori kondena dia beti hasiera zitik eman genuen hori. Baina pena izan da, genozidio horre eukidu beste kontra-genozidio bat. Osea, reazioa podere hartu duenan, tutsi zirenak bere guro zituelako tabar, beake orduan. Eta, karo, gertatzen ari da hori gobernuak ez du onartzen. Oaingo gobernu. Behantzat bakarrik kontuan hartzen dute genozidioa, tutsien kontrako genozidioa. Bigarren hau, ez duen. Esan duzela, hori beste gauza bat izan zala, konsekuentziaz de la guerra, no? Eta, karo, hori espaldima da onartzen, ez du gainera rekontziliazioa sortuko. Hori nik ikusten den.